Donostian egon gara Eusko Alderdi Jeltzalearen egoitzan, Gipuzkoa buru batzarreko Joseba Egibarrekin. Elkarrizketa luzea izan dugu, eta besteak beste, datorre maiatzeko Espainiako hauteskundeen inguruan berak adierazitakoak izan ditugu izpide. Argitaratu zen garan entrevista bat, eta nahi behin da berri galdetzen zait, gai honetaz, da esaten dut nik alderdi politiko guztiak behartuta gaudela gogoeta bat egitea hauteskunde orokorren aurrean. Horrez esan nahi dut, bueno, lehenengo, hauteskunde hauek orokorrak ez ditugula hartu behar besten hauteskunde batzuk izango balira bezala. Alderdi sozialista behin da berriz esaten nahi da, eta zenbait editorial ere bai, herri honetan esaten nahi die, lehendakariaren proposamenaren aurrean eman daiteken estrategiarik egokiena dela hauteskundetan, datozen hauteskundetan, lehendakariari hanka gelditzea. Esan ez, hemen digan ez aiz pasako, eta emaitza elektoralak izango dituk, iretzako, ire bigarrengo saiakera honen, porrota. Eta hortxe lurperatuko jau. Ez ire proposamena bakarrik, baizik anzaten dute lehendakaria berare hortxe lurperatuko dugu. Desafio bezala hartu dute behaiek, ez? Hauteskunde hauen zea, emaitza. Zaten de, bueno, gu beste kontra egin behar, baizik gure proposamenaren alde. Da, esaten dudana da entrevista hortan, behartuta gaude guztiak hausnarketa hori egitera. Egibarrek proposamen liluratzaileak egiten dituela esaten da, baina finean alderdiak onartzen ez dituenak. Berak, horri buruzko iritzia eman digu. Bueno, ikusiko dugu zer ze proposatzen den hemen alderdi politiko bakoitza. Guk hori mai gainean daukagu eztabaidan. Oza, gure gogo eta ez dago itxita. Esan nahi, Eusko Alderdi Jeltzaleak badu bere erantzukizuna. Nafarroan gure formula elektorala itxita dago. Hori aldatze ez baldin bada, ez aldatuko Nafarroa bainen formula. Erkidego autonomoan zer? Zati, lau lurraldetaz ari gara, eta Espainiako hauteskunde bat, eta Kongresu eta Senadura. Bueno, ikusiko dugu, batzuk eta bestek ze iritzi dauzkaten, eta nik esan dudana, eta berriro ere mantentzen dut, lehendakariaren ibilbide horria defendatzen dugunok, bakoitzak ere aldetik hausnarketa egin, edo taldean egin, hausnarketa hori egin beharra dagoela, eta ezin dugula deskolokatu edo bide horretatik lehendakariaren proposamena atea eta hauteskunde orokorrak hartu ez dakit beste hauteskunde batzuk izango balira bezala, badutela bere garrantzia Zapaterori zein Rajoyri mensaje garbi bat bidaltzeko.